Bueno, egia esateko, nik uste dut, historia ez duala norabide hortan, ez da, zeren, are gehiago ikusten dari gara, krisialdi ekonomiko latz honetan, guk ikasita ditugun kontzeptu horiek, 19. mendetik datozen horiek, soberanotasuna eta alakoak eta independentzia eta horrela, pixkat bere esanaia galdu egin dute gaur egun. Eta hori da gure gu denontzako arazo bat, zeren nire ustez tresna politiko eta kontzeptu politiko berriak asmatu behar bai ditugu, benetan gaur dauzkagun arazoak konpondu ahal izateko. Horregatik, nik ez nuke esango independentzien aurkakoa naizenik edo aldekoa naizenik, baizik eta nik izaten dutena da, gaur egun ez dago mundu honetan benetan erabat independiente dagoen estadurik, ez dago alakorik. Beraz, hori planteatzea, nire ustez, historiatik eta realitatik kanpoko zera bat dela, laguntzen ez duguna, eta bi, saiatu behar dugu beste kontzeptu batzuk garatzen eta edukiaz betetzen, ba, bizkat, gaur dakogun egueratikan, egueran oinarritzen dienak eta laguntzen digutenak, ba, dauzkogun azor latzak, ba, konpontzea, ezta? Eta hor nik uste dut soberanitate edo partekatua edo alako zerbait, ba, gala askoz ere kontzeptu egokiago bat independentzia baina.